Arratsaldeon, Euskal Herria hemen gaude, txorienetarrak, eta gaurkoan, errezeta tradizionalen eguna, asteazkena, bai, eta aurretu, gaur inalgen duen zerbait gozoa, baina ez aste honetan... Gazi gatoz. Gazi. Bueno, Luis Irizar, sukaldari handia, zeinek ez du ezagutzen, maizuen maizu bezala ezaguna, bere errezeta bat ekarri dut, eta egu izango da, nola dituko dion, zia zerbat eta txirla gainerreak, ero olako zerbait, gutxi gora bera, eta, bueno, oso errezeta pomposo, argazkian ikustea besterik ez dau, garai batetako errezetak nolakoa ziren, zea paindua, eta... Lora, gero hau izarra izango bazan bezala olan izarra kolakin, da... Nik ingo du nire bersioa hortan ere... Minimalista aldera. Bueno, asmoa bada aitea zia zer batzuk hor bezala, gero txirlak aldamenean, eta gero patata pure bat, hau labean gainerreta doanez labera jungo da, eta hoxe zerbitzatuko lehen errezeta bezala. Hau, lehen klasikoa, bigarren klasikoa eta motzagoa... Begiratzen nahi bine. Bai, dauz batzuk. Arrainak eta guzti hemen. Artistak ziren lehenko sukaldaria, bai. Ingo itxut, ingot beste errezeta klasiko bat, Paul Bokusen otarrenxkak. Berez gaur bi sukaldari handiek ara ditugu, Irizar eta Bokus. Eta, bueno, zigorrek holaxe ingo dago errezetia, ez? Bai, asmoa horrelako sinatzia da. Lapiko bat urez bete, gatza bota, eta bertan 5 minutuz ziazerbak egosi. Iragazi, ondo sukatu eta ero txiki-txiki moztuko ditu. Gurin pixka bat sartegi batean jarri eta salteatu ondoren gorde. Patata pure bat ingo dugu, gurinarekin eta esnearekin, jarraian 2 arrautzako ringo botako izkigu, mauka batean sartu eta gorde. Txirlak lapiko batean ardo txuriarekin irekiko ditugu, haragi atera, eta gero botatako urarekin, gurinarekin eta irinarekin rus bat egingo dugu, ur hau gehitu, esne gaina gehitu eta belute bat egingo dugu. Labeko erretilo batean, menditxoa jarriko dugu zea zerbekin, aldamenean txirlak, patata purea, gero gainetik botako dugu saltza, eta labean gainerreko dugu 5 minutuz eta zerbitzatu. Hemen, berek esne gaina erabiltzen du, baina legunean, astelenean ingin duen 3 esnetako tarta. Esne lurrundua horratzean neukan denuen erabili behar, ez dut takin noiz, hemen esne gaina askotan erabiltzen du, esan du, bueno, esne lurrundua azkenean funtzio berdina ingo digu, krematxu utziko digu hau, orduan, hau sartu dut, hemen ez da hau esne gaina, kolorean ere nabaritzen zaio. Orduan, hemen gatza botako dugu, lapiko bat urez beteta tope, eta 900, ia kilo bat. Ia. Kilo bat ez, 900 gramo dauzkagu, 900 gramo hauek geratuko dira, gerolako bolatxo batean, ze asmoa da hori, egosi, eta gero ondo sukatu, eta txikito. Barrura, xandaka edo? Ez sartuko dietanak, lasai, bultza egiten jungo naiz, eta beru hartu ala, zeitu jungo dia honek txikitzen. Oso, bakizue zelan deitzen jakon Luis Irizarrai. Maizuen, maixua. Zebera izan zen, euskal gastronomian, egia da, irakasle, beste maixua handi batzuna, Arginan ona, Ramon Rotetana, eta, hainbat sukaldarin irakasle izan zen, beraz, maixuen maixua, eta euskal sukaldaritza berria edo garaikidean, oinarrixetako bat, bai. Beraz, Paul Irizar berez, Paul Irizar, naztu ditut bi, Luis Irizar Kuban jaixo zen, ze aitxa bakitzu Donostikoa zala, eta antza gaztetan, parrandan zabien edo, eta aguazil bat bota zauen itxasora. Eta orduan, urrengo egunean bakixen, zelako zigorra jaso bizauen, eta lehen barku hartu zauen, eta Kubara joen zen. Eta Labanan ezagutu zauen emakume donostiar bat, jatorra, eta bertan, jaio zen Luis Irizar, gero umiak txikiak zienian ja Donostira bueltau ziren, eta hementxe ezizien. Eta berak ikasi gainera Arantzasun, fraile eskolan, baina bokazio erlijiosoa baztertuta utzi zauen, ez jakon hainbeste gustaten, bere artea gustaten jakon. Eta artea gustaten jakon ondan esan zauen... Bere platerak ikustea besterik ez da. Holaxe asko apaintzen zitulako, eta esan zauen, betxu, artea gustaten jaten ez, baina, Igeldon familixak jatetxea haukanez, gozo gintzan hazikonaz. Eta gozo gintzan hazizan bere familixan jatetxean, gero Maria Cristina hotelian egin zauen urte asko, eta hortik sukadari asko bezala Frantzian egin zauen ikasi.
ikasi zaren Frantzian, Erresuma Batuan, egon zabe bai Suitzan, holan hotel eta jatetxe desberdinetan lanian, eta azkenean Oiartzunen zabaldu zauen bere jatetxea, tipikoa izan zara, Gurutze Berri jatetxea, eta gainera izan zen Casa Nikolasakin batera, lehen euskaldunak Michelin izar bat irabazten. Beraz, horrei esaten jaki edala, euskal gastronomia berriaren iraultzaileak, eurak izan zira lehenak. Bereiek izan ziren, gaur egun, zenbat Michelin izar dauzkagun Euskal Herrian, bakizu hemendik bidaia bat, hemendik Txinara, pausu batekin azten da. Berak zabaldu zuen bidea. Berak izan zen bidea ireki zuena, eta atzetik, ondo jarraitu zuen jendeak, eta bera zenbat Michelin izar dauzkagun gaur egun Euskal Herrian. Eta ez du esan nahi, Michelin izarra ez daukatan jendeak, gaizki jaten den. Ze horre egia da, Michelin izarra danak referentzi moduan hartzen dugu, baina badaude tokia zeintzu Michelin izarra ez daukatela, eta beraiek ez duten nahi, eta oso ondo jaten. Azkenean, nik ezagutzot jatetxe bat, unibertsitateko lagun baten gurasuena izan zala, eta basaukiela izar bat, eta gero, ez dakit keinu izotzien, edo ez, eurak esan zabien ez zauela gure, azkenean, os exigentzia zan. Eta kristoneko presinua irabazten zabien, eta lan bada azkenean izarra bebai mantentzia. Orduan, hori alde batetik, eta bestetik, Luis Irizarren historixakin holan jarraitzeko, bere izan zan bebai, lehen euskalduna zabaltzen euskal, gastronomiako eskola bat. Ostalaritza eskola bat olan profesionala. Zarautzen egon zan, Hotel Euromarren, eta gero 82an zabaldu zauen bere izena zaukana, Irizar. Eta bertatik pasau die, lehen ezauten bezala Ramon Roteta, Arginano, Subijana bebai, Subijanak berakin ikasi zauen. Beraz, jende nagusi asko. Hasierako eskolan, hainbat eta hainbat jende, eta bide bat ireki zuen sukaldaria. Horaxe diera, esaten dago ez, Euskal Herrian, Euskal Herriko gastronomian badauzela aro desberdinak. Lehen arua izango zen, gure Aitona Monena, azkenean, bizirauteko baserrixetan eta jaten zana, hau da, hortutik ematen sotzuna, etxeko aberiek eta ematen sotzuna, bizirauteko. Eta jatetxiak eta egoten zienak izaten zien, langileentzako, honek fondak, eta... Tripa betetzea, hau da, elikatzea alegia. Hori da. Naiz eta, batzuko beto ingo zuten, baina elikatzea. Hori da, lan iteko energia hartu. Hori zan, helburu nagusisa. Beste aro bat izango zen, euskal gastronomiaren lehenengo nazioartekotzea, eta hortan lan handixa izabien, Paraberesoko markesak bere liburuekin, El Amparo jatetxiak, Nikolasa Praderak, eta hainbat emakume eta gizonek, jarri zabiela euskal gastronomia, mundu mailan goi mailako jatetxietan. Bere ospia zabaldu zen, Espainian, Frantzian, beste herrialde batzutan, eta hori da itzen zabiena, euskal sukaldaritza, baina, ikutu desberdinekin, honeia joaten ziren Frantziara ikastera, etorten ziren, hori ikusten zen beste zer ikusi handia hor, Patri? Zeinek? Belle Epoke garaia, Donostin etortzen ziren jauntxoak Europatik beraien sukaldariekin. Monarkia eta etorten zanien, ez? Eta horregan, hoien sukaldariegantik, ikasi zuten, erretzen nahi, baina zuek, horrekoetan, irriparra egiten da, segurra da. Baina lurrunak erreiten du. Ez, lasai, ja. Pixatzen zu, baina izan da lurruna, ostu inbar da, egosi zaigu, oin ostu inbar da, eskua ere ostu, holan disimula, holan zabaltzen duzuen aitzakiarekin, eskua ostutzen duzu, Hau da, honek, lapiko askarrak eta erabiltze duzunean, lurruna da erretze dutzuna, eta hortan bilurra aukidenak, da hemen, ez hainbeste, baina berdin. Hori, esaten genuen, Patri, etortzen ziren, jauntxoak eta handik, beraien sukaldariekin, eta hemengo beraien etxeetan, hemengo jende egoten zen, da ikasiten zuen, eta hortik hasi zen, Europan goi mailako sukaldaritza zana, hasi ziren hemen Euskal Herrian, pixkanaka, zurgatzen, hortaz. Da gero, etorri izan ja, 70. da 80. hamarkadan, danok ezagutze dugula, Nouvelle Cuisine bezala, hori Frantzian gertatu zana, eta Euskal Herrian sukaldaritza berria moduan ezagutzen duguna, eta hementxe plater esanguratsuak, txangurroa Donostiarera, izango ziren pikillo piperrak itxaskiz beteak, foie grasa sagarrakin, eta beste hainbeste plater,
nazioarteko ospea eman dozkuenak, Bai. Euskal Herriko gastronomiai, eta hori, 70garren eta 80garren hamarkadan, bueno, hasi zana, baina ia oin arte irauten dauenak. Gero, ontsa daukaguna, beti esaten dugu izen originalak guk ez dakizkigula jartzen, ze egon zan Euskal Sukadaritza berria, eta orain da Euskal Sukadaritza berria. Hementxe gehiago. Berrian mantenduko jarraituko. Bai. Bueno, garaikua, ez tokatzen dana. Garaikoa, baina, bueno, hor desberdintasunan ikuste dut teknologiak ematen dauela, eta abanguardistak, sukadaritzan molekularrak, eta honek aparrak, eta olako gauzak sartzen dituzten, gastronomia sartzen dela berri hau. Hala eta be, esan dutzu dugu, joera desberdinak existitzen diela, eta azkenean tendentzia badauela gaur egungo jatetxietan, gehiago bueltatzera jasangarritasunera, bertako eta tokiko produktuetara. Hori, ja ez dakize holan gauza exotiko ekartzera, eta ez dakin nungo errezetak, baizik eta sustraietara, etxera, eta gure gastronomia bueltatzeko da, hau da, txorinen, asteazkenetan eitzen duguna. Bueno, lagunok, lehen garai batean, gurina ez asko, baina gurina ere botate zitzaion, patata purea, hemen patatak egosita genuzkan, birrindu ditugu, gurina gehituko diogu honi, eta gero esne pixkat. Ez du nahi krematxu egia ustea, gero kontutan izan da, maukan sartuko dudala, eta maukarekin apaindu ingo dugula. Orduan, ingo dugulako trinkoa esan dezagun, eta gero, gainerrien behar dugunez, bukaeran, krema puntua sek emango dio baita, 2 arrautzak gorringo, baina horiek botako iziogu, behin, oine, naztu zaigunean gurina eta urtu zaigunean, zutatik kanpo, botako diogu, gure arrautza gorringoa. Hemen, botatzen jungo naiz, beharrala, eta bestaldetik jarriko dut hemen, txirlak egiten jarriko ditu. Txirlak egiteko, esaten du, 250 mililitro ardo txuri egosten jarri. Ondo, moskortuta joango dira. Saltza, hemendik azkenean belute hau izango da oinarria. Hau irakiten jarriko du lurruntzen, alkola lurruntzen danean, txirlak hemen gatzakin dauzkadala, bere area eta bota dezaten, hauek botako ditugu, eta irikitzen dienean, suertatzen zaigun likido guztiak gorde ingo dugu, eta horrekin ingo duguna da, gero, belutea o saltza errezeta honena. Oso ondo. Bueno, gaur, asteazkena danez, eta guk eguaztenetan betiko errezetak ekartze dugunez, aldarrikatuko apurtxo bat tradizioan balixua. Ze badau gastronomia, gauza bat jendia etortzen danean bisitan adibidez Euskal Herrira. Egia da, niri apurtxo bat pena emate ostala, ez dakit, olako hiriburuetako erdigunera etortia, eta janari askarreko jatetxe pila bat egon, japoniar bat, gero pizzak, gero hamburguesak, gero ez dakiz, eta olako gauza pila bat dauzen, ez? Hori, bakizun nun estan gertatzen? Dau, herrialde bat munduan, euren gastronomia balan, pila bat maite da biela, eta hori da Bolivia. Horrezan izan nolako frankizioa juntzala eta ospein... Nola hori? Hori, 87. urtean, hor joan ziren kate askarreko jatetxe oso famatu bat, hamburguesak itxe itxunak, joan ziren, eta 2002 urtean, itxin zituzten, antzaukien frankizia eta denda danak, ze jendeak ez itxunanguak kontsumitzen. Jendeak nahi xau ditxu. Etxekua, bere, herrialdeko tradizionala dan janarixa, hamburguesak, nuggetsak eta honek baino. Beraz, nahiko esanguratsua da, egia da, nik hori Euskal Herrian ja ez dutela inbeste ikusten. Geixago ikusten dutela, gora smash burgerrak eta gaztat tartak eta olako gauzak, eta guria dana, hor badau, baina ez da geixen dauena. Eta azkenean, Euskal Herriko turismoa bultzatzen dana beti zein da, normalean, gastronomia. Hori da gure marka. Eta hartu eta, hori nire herrian badako olakoa. Nun da nire herrian ez daukadana? Finlandian ez daukadana, Estatu Batuetan ez daukadana, Frantzian ez daukadana, ez? Nik hori nahi dut. Orduan, azkenean gainera justo gure marka danean. Hori da, lehenko gunean atzo egin gaben berba, Erresuma Batuko gastronomian inguruan. Jendia Erresuma Batura estoia jatera. Joaten da, beste motatako turismo bat eitxera. Baina jendia etortzen da Euskal Herrira jatera. Bai. Beraz... Euneko eun. Beraz, hortxe jarraituko. Badaola hor lan bat eiteko eta hori konpondu behar dugu. Eta Bolivian zen aixauen nagetzak baino? Zein? Salteinak. Berez daukian empanada bat, salteinak.
salteinak da diela olako empanadilla batzuk, aragiz eta baraskixez, Bai. betiak dienak. Gero plater kombinatu bat, izena grasesua, pike macho. Eta pike macho da, olako nik ikusi eta argazkixa eta ematen dau, plater kombinatu bat, entzalada bat izango bazan bezala, ze oinarri xan aukitza ditu, saltxitxak, txoixua edo patata frigituak, olan frigitu danak, eta gero gainetik, zuk olen ikusitxa ematen da ensalada dela. Ze gero ba olan piperrak gordinik, tomatia, tipula, eta olakoa jartzen ditu. Beraz, olako plater kombinatu bat. Eta izena nola esan? Pike macho. Pike macho. Pike macho. Gero, bat daukie mani sopa, mania kakauesei esaten jake, eta badauki olan sopa lodi bat kakauesekin, baraskixekin eta aragixekin olan trinkua dana, eta neguan hartzen dana, energia eta hartzeko. Eta azkena, txarke. Eta deshidratatutako aragi berezi bat, zean jama jaten da. Bera. Jama animalixan aragixa, bedan deshidratatutakoa eta piperminakin. Beraz hori bai, goxua egon bida. Berez, Boliviako gastronomia probatzen nahi badozue. Joamiko, bisitan. Tapa jarri, eta hemen, dagoeneko txirlak ireki zaizkidu, ingo dana zua itzali, eta beroarekin horrek irekitzen jungo dira. Hemen, patata purea, listo, oin ingo duna da. Bi, gorringo atarako ditugu, eta honek, lagundu emango dio krematxu puntua, eta gero baita ere, noski, lagunduko digu, gainerretzen pure hau labean sartzen dugunean. Azkenean, arrautzak emango dio kolore hori. Eta oin ingo duena da, purea, honek ziazerbak, ondo zukatu, txikitu ingo ditugu, eta gero gurin pixka batekin salteatu ingo ditugu. Ze berez holan bakarrik, janaldie, osita dude, gatza dukate, baina gurin pixka batekin, olibarekin, olibarekin da, nik neu gaur eguneratuta, hau garai batetako da esango zan, ez? Non erabiltzen den gurina eta gaur egun nik ingo nukena da, hartu, baratxuria eta olibarekin salteatuko nuke, eta hori izango zen, erabiliko nukena oinarri moduan gure plater honetan. Orduan, patata purea badaukagu, hau utziko dut, hemen, eskine batean, zua itzalduta dauka, eta hau gero, pixkat maukara pasatzean epeltzen utzi behar dugu, ez dela maukarekin erreko gara, eta jungo gara, esan dako, hemen, gure ziazerbak zukatzen. Hene, injarra ingo zu, kasuela honek bera bakarrik, zema pixatzen duen, lapikoa bakarrik, eta utzi da. Pixatzen ez ebez, igual, ze exageratu azare. Esku batekin hartu. Esku batekin. Altzatzen da, bai. Baina, bere kilotxoa badauzka honek, Orduan oin, hemen jarraitzen dugu indarreiken, gero jentia gimnasio eta juten data. Zer gimnasio eta gimnasio ondoko? Atzo zauzan. Torre txorienera. Gaur goixia ez da zigorrek. Patri, atzo crossfitera apunta honitzen dani, apunta usara, hainbeste kritikau da, crossfitian egin jozu? Euskal crossfit. Ama ibaserrixan egon nintzen nolan laguntzen karretileekin, hau da bestia. Kamioika da egur, badakizu zenba viaje, 3 kilometro karretilea kargatu, eramaten txabolara, egurren txabolara, eta gero arek, makurtu jarri, takoak, pisatzen duela bakoitzak, 3 kilo, 4 kilo, bai. Engaina ben jozta. Crossfitian asin naz, ez da. Euskal crossfit. Euskal crossfit. Holan ditzen elegante, Basque crossfit. Basque crossfit. Basque crossfit. Hola, esaten duzu, eta ematen dudala, ez da bizar. Ni hau ezukatzen hau. Vale, perfecto. Ez dakit Euskal Crossfit algo zanein burruntzari batekin. Ze egia da gaur, abizenez, tradizioz eta Euskal gastronomia buruz berbaitzen, burruntzariek kristoneko garrantzia dauka, burruntzaria da... Burruntzaria. Burdinezko, koiara, haundixa. Eta lehen egia da, elektrizidadia egon baino lehen, lapiko egoten zela suakin, eta honek kristoneko garrantzia zaukan, zen barixo zauen janarixa mugitzeko, zerbitzatzeko, jateko igual batek hemendik, eta gero esaten zen bai, razio txikixan nahi bazinun berotu edo... Baina, zenbeste burruntzaria handia hauak eta oinarria zeukaten, niko izautu? Hementxe, gutxi emoko esatu jateko, baina... Baina, elektrizidadearekin ere erabili alda burruntzaria, eta indukzioarekin, kontuatu nahi, hor... Baina egia da, garai baten zaukala garrantzia, eta gainera zela simbolo emakumean boteriana.
Esaten zen, lehen eskongabia izatetik pasatzen zinunean, gizon batekin eskontzera, emoten sotzula, amaginarrebak, hau, honen simbolo, botere, emoten sotzun, etxeko buruntzaria eramaten duena, orduan, zuk jabia. agintzen duzu etxe honetan. Bueno, agindu ez dakit, baina hori esaten zauen Resurrección Maria deatuek Euskal Herriko jakintza liburuan. Hala eta beti, egonda esaera zar bat, esaten zabela, hemen txaukat. Emazte gaia, eskon berri bat, asko agintzeko gogoekin, etxera sartzen danean, honako hau esaten da. Ongi hartu du burruntzaria. Bai? Bai. Agostutenik hori entzun sekula. Norbaiteko lan, baukanean izaera fuertia, eta etxe berri batera doianean da, askar hartu da honek burruntzaria. Hola, etxeko mandua adierazteko, ez? Adibes, norek dauka txorieneko burruntzaria? Inok ez dut da egin horrena? Zigorrek dauka. Bai, ni labana daukat, eta ni hemen, zea zerba mozten. Horrek iskurritzen. Beitu, orain di pausu batzu, falta zaigu belutea egitea. Hortarako urra erabiliko du. Maukan jarriko dugu, hauek salteatu behar ditugu, baina, txikituta dauzkadanean, ondo txiki zein bar du. Alde batera, gero bestera, ondo txikituta dauzkagunean, etorriko da eta jarrituko du gaurko errezetarekin. Osondo. Zea zerbak hemen dauzkagu dagoeneko txikituta, txirlak atara ditugu aragia atara diego. Eta hain ingo duna da, zea zerba hauei emango diego grazi pizkat esango dezaten dana, ez? Gurin pixatean saltoeatuko ditugu, eta ero jongo gara, saltza egiten, belutea, kasu hontan, eta izango da, gurina, irina, ingo ruz bat, bexamel bat ingo genuko bezala, baina txirlen urekin bustiko du, eta ero esne gain pixka botako diogu, hori izango da, gure, saltza, saltza, itxaso zapore dun, saltza, kasuntan. Ze ona, goxua eta gainera garrantzitsua bebai dana, da konpainia honian jatia. Ze gainera, kosinatzea edo elikatzia, ez da bakarrik errezta bat olan pauso jarraitzia eta olan sutik edozein modutara zu bakarrik jatia, ez? Hori zientzilaria gainera erakutsi daue elikagaiak hobeto toleratzen diela, hobeto xurgatzen diela eta estresare bai gutxitzen dauela konpainia honan jatia. Eta hori jarritxa da ondo. Jarritxa, konpainia honian, poliki elkarrizketa on batekin disfrutatuz. Telebista gabe. Telebista barik. Azkenean elkar bizitzak itxen dauenak. Esaten da gainera, ni ez dakit zuri pasaten gatzun, bakarrik jate dozunean edo bikotiakin o familixakin egon biharrian, jendeak ez dut sartu hau jaten dauela. Hau da, igual ez dauela hainbeste barazki edo fruta sartzen, edo askar, edo edozen gauza, ez? Asko esaten da, hori esaldixa, total ni bakarrik izeteko edoze gauza egingot. Baina, alderantziz, beste pertsona bat dauenien etxean, geisha lantzen dozu, da sartzei xuzu hori fruta batzuk poste moduan, intxalatxo bat olan elkar banatzeko, gainera, ez dakit, gero elkarrizketatxo bat, olan baskal ustien, da beste gauza bada. Bakarri nagoenean, banaiz, dana plater batean jarri, ni ala ere nasketa, oie, beti gustatu izan zizik, beti hau da. Babarruna daude. Eta ero txipiroi batzuk inda euskaranak ipulan, hartu, sartzei jupia dana batean, berotu eta jan. Eta horrelako nasketak, eta horrelako nasketetatik, hainbat eta hainbat... Naixo duzu bakarrik jatie? Ez, bakarri nagoenean. Etxean bakarri nagoenean, zuk esaten zen, no? Taparrak berotu. Berdin zaizu, dana naztuta jatea, ez duzu jaten lehenengo bigarren batero. Ez, dena batean jartzen dut, niri gaina gustatzen zait. Ez da alperkeri kontu ero. Holako kombinazioak frogatzea gustatzen zait. Eta hola jaten dut, baina, zuk ez dut, norbaitekin bazaude, beste hauza bada. Hemen, usainu, da, txirlak, usain. Itxaso zaporia. Itxasua. Usaina. Hemen, esne gaina botako diogu, guk ikusiko ze lodiera nahi dugun, eta gero honek ere, garai batean, saltzak eramaten zuten moduan, bi gorringo eramango ditu. Hoiek, gero behin, zutatik kanpo ateratzen duanean, gehituko diogu. Katza eta piperro eltza hemen, hau salteatzen, eta, labea, hor dauka, 230 gradutara tope jarrita, grilla gainetik, eta azkenean, zen nahi dugu, gure gaurko errezeta hau, gainerre, orduan, argi dago, ez duela jarriko pomposo, hemen irizarrek eta jartzen zuten moduan,
Baina, bueno, zaituko zerbait egiten. Hori da. Eingo. Ba, datu batzuk. Estatu mailan, bakitzu 23%ak bakarrik jaten dagoela. Bakarrik, 23%ak bakarrik da... Hori da. Gatza botatzera juna naiz, txirlen ura dala konturatu, orduan aurrena probatu inbar da, eta gero, bota berba zeio gatza, bai, piper beltza, bai botako dira. Hori, bidatu kaskar, ez? 23%ak bakarrik jaten dauela, bai? Eta bakarrik jatian eragina da egunero 15 zigarro erretzia bezala. Osasunan dako? Osasunan dako, bazkenian janaixa berdin ez dozulako xurgatzen, normalian oitxura horrek, lehen ezagutzutenak, fruta gutxiago jaten dozula, barazki gutxiago edo ze gauza, azkenean gauzak frigitutakoak, bakarrik bizidan jende asko bebai, atzeitxu horrek, plater prestatuak, eta horren eraginez, izango zauien baliokidia izango zala, erretzia moruan. Osasuna egiten dizun kaltea. Osasuna egiten kaltea. Hori da, isolatuta bizizara, ez, ez dakit, bazkaltzeko bakarri bazeuz, baina gero afaltzeko familixakin zauz, da gozatzeko bebai, edo ez dakit seme-alabakin pasatzen zu asteburuak, baina isolatuta bizitien pertsona asko dauz. Beraz, hori bebai, min bada. Eta egia da, bakardadia, badala nik uste dut gure gizartean arazoa. Arazo handi bada. Zenbat jende nagusi batez ere, etxean bakarri bizi diren. Eta berez, ni ondo nago, baina bakarri zaude. Ondo zaude, fizikoki, aurrera egunerokotasunean, etxia eiteko, eta denerako. Eta guk espero dugu bai, gainera, ez dakit txorienek zuei laguntzia edo modu baten edo bestean entretenitzia eta sentitzia zuekin hor gauzela, baina alatabe ezin daukatu familixakin, lagunekin, gizartian egotiak, beste gauza bat itzen dauela, ez? Ez dakit, frutategira jeitsi da dendakoakin, berbain, bizilagunai galdetu ia zelan dauen bere lehengusina ez dakit nungua da. Azkenean, elkarrezketa txikitxo horrek auki, da horrek itxotzu eguna hobetu bentsat. Hemen, pausu bat garrantzitsua. Arrautzak horringoa, saltza bati, arrozesneari gehitu behar badizkiogu tolakotan, ze benetan puntazo bada, beti arrautzak horringoa jarri beste lapiko batean eta saltza beroa beraiei bota. Ez bota beraiek saltza berora moztu ingo zilako. Hemen orduan nahazten joan gara, ingles krema bat ingo bain nuke bezala, eta hau, iraze textura daukan. Orduan oin, ez dakit nola ingo duan, saiatu baina. Ez tozu lora izar bat oino lan... Betu, ni bak zer nahi zen oso gazteluak egitekoa. Nire semei beti gaztelua egiten die. Arrozarekin, beti gaztelua. Gure gaztelua gure txean, hau da. Hau da, hartzen dugu, arroz piloa jartzen dugu hemen, gurina ematen diogu ero, bestela itxatzi egiten da, jarri, ondo zanpatu. Gaztelua, zia zerban izango da bakarrik? Kasu honetan, baina berak hor errezetan ikusi duzun zuge hori da zia zerban menditxo bat. Zoran txikitsua bebai aldo zuen ustaiakin, zoran bat fina ba. Golpe lehorra, ematea garrantzitsua da. Honekin behar. Oin. Baina hau, mailan askontzako da, ez da bakarrik iruntzako erolan. Ingo izkiona da, txirla batzuk hemendik inguruan gainerretan jungo direnak gainean jarri. Eta gainera esan dugu betiko errezta bat dela, eta egia da garai baten gustatzen gakiela maksimalismoa. Totala. Eta, oin, hemen patata purea iskinetatik jarri, eta gero bukaeran gainerreko du, ere botaldio. Eta hemen, apaintzana, bakoitzak nahi duen moduan, baina kontutan euki, purea lagungarri moduan eraman behar duela, eta denek behar dutela purea izan, orduan. Uste zuen, ze landua, hauek dira, txiriflow hauek itea, 10 urte pasatu behar izan dituen. Eluiar, txiriflow. Txinan hauek egiten. Hau da, toke artistikoa. Bai. Orain, botako dio, gure saltza, eta labera doa, zenba denbora? Gainerre arte. Eskatzen dotzuna. Berak eskatzen dotzuna. Orduan, tope dauka labean ikuste dut 5 minutuan ero, hau listo izango dula, dana beroa zi joan barrura. Orduan, lagunok, hau gainerre eta jatera batuz.
Bai, finaua bai. Ja, baina hau da, hori, batentzako razioa. Mende euskazu, gure ziazerba eta txirla gainerreak. Gaur, bintzako razioa izango da, zer erdibaneko. Bueno, bai, hau da, nik eskatzen dut, 3-4 gauza eskatzen dituzenean bina artean pikatzeko. Eta gero bigarren bat. Tamaino hau izango zen, gutxi gora bera. Gutxi gora bera. Hemen, bueno. Goxua. Osasuntxua. Fina, ona. Nik ez duten, Irizarren errezeta da. Bueno, Are zerbait bazekien. Ondo jarraitxu oso. Eskerrik asko. Nire gaurko errezeta bebai beste handi batena da, polbokusena. Labeko erretuio baten menda ostoak jarriko ditugu limoi azalekin batera, 70 graduan labian haize moduan 2 orduz erreko ditugu, eta hotza dauzenean eo. Mangua limoi erdixakin birrinduko, gero oliba olioa gutxinaka gehituko gorputz hartu arte, eta gero izango da meloiakin, bolatxoakin, otarrainxak egosi, eta broxeta batzuetan meloia eta otarrainxak jarri. Gero mango saltzakin eta limoi menda hautsakin zerbitzatzea, eta listo. Beraz, lehen da bizi jarriko ditugu, otarrainxak, hementxe gatza pultxo batekin, edo desentekin. Bai, txasu guraekin. Hori da. Egosten. Eta gero ingo duguna, behitu, holako, labeko erretilu baten, jarriko ditugu limoi azalak eta menda. Gero hau izango da, holako, saltzen da, hori da, bere saltzen da, espezia bat badau, saltzen dana limoia golan birrinduakin eta mendakin, baina guk espezia hori, ingo etxian egin. Eta horretarako, menda, holaxe, olixo barik eta eze barik. Nahi duguna da deshidratatu. Etxietan eta saltze ituzte olako, asko erabiltzen badozue, dauz olako gaiu berezixak deshidratatzeko eta... Barazkiak eta dana nahi duzuena. Perretxikuak eta, baina, bestea, laba bat. Haize moduan jarri 70 graduan, edo bestela. Erabili dozuela laba bat, bizkotxua itxeko edo, baina laba itzalita dagoenean, gaurko kasuan, gainerretzeko erabili dugun, bere beroarekin, utziko genuke labea, lehen hau gainerre dugu, orduan utzi eta lehortzu. Eta horre, sartu alduzue, tomate olako txerri batzuk erditik moztuta eta bere beroarekin utzi, eta lehortzen, konfitatzen jun daitezela, horretarako labea erabiltzen duzuenean, bigarren erabilpen bat ematea, ondo goten da, beti ez dago, elektrizitatea garezi dago. Aprobetxau. Aukera badaude hori erabiltzen. Hori da, beraz, hau labara, eta hau egosten. Oso, ondo. Patri, badakizu Paul Bocusen errezeta bat inbar duzun nontan, Paul Bocusek Euskal Herriakin harreman zuzena ez, baina badauk harremana. Bai, zein? Hau izan zen 1976 urtean Madrilen egon zen lehenengo mai inguru gastronomikoa, ez? Eta Paul Bocus mundu mailako erreferente bat izan da, bere izan da sukaldaritza munduan garai hartan sukaldari esanguratsuena, bera juntzan islari moduan, eta han aurkitu zen Subijana eta Arzakekin. Eta hauek eskatu zioten, aukera zeukaten berarekin egonaldi bat iteko. Orduen Liongo bere jatetxera gonbidatu zituen Paul Bocusek, eta bertan 15 egun zituzten, egonaldi bat egiten, guk egin izan ditugun bezala jatetxeetan hainbat hilabetetakoak ikasteko, hauek bertan egon ziren Subijana eta Arzak, eta gero horrekin, ikasi zutena, gero Euskal Herriko errezetetara pasazuten, eta moldatu zituzten, eta hortik hasi zen, hemengo pausu garrantzitsua izan zen, Bocusekin egon izana, gaur egungo lehen hitz egin duzuen Euskal Sukaldaritza berria aztego, atzo hitz egin zenuen. Eta behitu ze garrantzi izan zuen, urrengo urtean, bigarren mai inguru gastronomiko Donostien antolatu zela, eta, ordutik Euskal Herri hola jundak. Gora. Zuziri bat bezala, gora. Eta hor gaude, baina horre goteak ez du esan nahi, beti horre egon algarela, espagara, beti hau hartu munduan zehar mugitzen, eta ze beti hor Frantziako sukaldaritza beti izan da referente bat, ez? Eta frantzesak, nik ezagutu, Frantzian lan indut, eta beraiek uste dutela daiela munduaren zilborra, eta beraiek dira referente bat, eta beraien sukaldaritzarekin... Eta badie, baina egia da lana dagoela. Nik beti bakizuzekin konparatze duten,
bikote erlazio batekin. Gauza da, bikotea topatzea, baina gero bikotea zaindu inbida, egunero. Da hori, sukaldaritzakin eta herrialde bateko markakin eta pasatzen da, bardina, gauza da, aukitzia, beste gauza da hori mantentzia. Beitu, hor badaude Bocuse aipatu duenetan, Bocuse d'Or sariak, eta horre ematen dituzten mundu mailako saria, sukaldari onenei da ematen dituztena. Azkeneko 15 urtetan, bakizu zema sukaldari frantzese egon dira? Zemat? Bi. Bi bakarrik? Bi bakarrik. Orduan, horre ikusi dute, aizue, Houston, hemen zerbait gertatzen ari da, eta frantziar gobernuak diru laguntzak eta ematen ari da, hemengo frantziako sukaldariak, kanpora atera daitezen, bidaiatu dezaten, eta pixkat kutsa daitezen, kanpoan zer ari dira niten, eta hori, beraien sukaldaritzari ikutu ezberdinak ere emateko, frantziako sukaldaritza egia da, guri suertatu zaigu, txiloekin bidaiak egin ditugu, eta oso antzekoa da, jaten duzun errezeta oso, esan dezagun, no esaten zarkitua, baina gauza batzuk badira lehengo, oso lehengoak, eta gaur egun, sukaldea zerbait bizia da, orduan moldatzen doana. Parkatu, Patri, esan, zer izan egiten hemen? Hemen txea, hainaz, emulsionatzen, apurtxo bat emulsio bat egiten, sartu dut mangoa eta limoia, eta ontxe oliba olio apurtxo batekin, gorputza emoten eta saltza bat itxen. Saltza jango da, lagungarri bezala gure broxeten dako. Azkenean, ideia da, broxeta batzuk eitxia, otarren xagia, bauskat egosixak, gero atareko ditxut, olako koiara batekin, koiara batekin, bolak, meloianak, eta gero, gogoratzen zuen, labian sartu ditxudan limoia da menda, hemen txea euskat, deshidratatuak. Orduan hau ingotena, aldozue olako kafia ehotzeko makina batekin, baina bestela eskuakin bebeitu menda segitxuan itxen dala, eta limoia laban batekin. Beraz, ontsa ingo bau lana, hemen txetaulan, eta izango da gero, gainetik botako dotzaguna, bolan... Hautze, o espezia kasu hontan, sabore ezberdin emate. Hori da. Hori, esaten nintzen, nahi dutena, pilak jartzea, esateko modu batean, eta ze pixkat beraien, esaten dute gaina, beraien orea hor pixkat zapaldua sentitu dute, eta esan oso ondo jaten dela Frantzia, eta jarraitzen duela erreferente bat izaten, baina guk hemen aipatu izan ditugu, Estatu Batuetan asmatu zen ez dakiz zerrezeta, Errusian asmatu zen ez dakiz zerrezeta, baina denak sukaldari frantzesak ziren. Hemen zauelako sukaldaritzan ardatza, gaur egun herrialde asko da, hori da, baina, beraiek hori ez dute nahi galdu fama hori, eta orduan, pixkat, diru laguntza horiek beti ondo datozela, nahiz eta goian behian egon hori ondo dauela, beti berritzen jun behar da, eta Euskal Herrian berdina gertatu aldala, ezin gara geratu gure betikoan eror hartu eta lasai komodo jarri, zegia da gure betiko errezetak asteazkenetan egiten ditugunak, horiek mantendu inbar ditugu, eta horiek berreskuratu eta erabili, Talen Patrik esaten zaena, hartu eta turismo hona etortzen danean, horrelako gauzak dastatzea nahi ditu baita ere, orduan, etorri eta jatetxetan betiko sukaldaritza erakatzi, eta baita, noski, sukaldaritza berrian, euskal ikutuekin, zerbait beti, evoluzio bat egoteko, ero mugimendua, beti sukaldea biziri dagoela, alegia. Bai. Biziri dago, eta gure sukaldia bebai. Biziri dago. Ontxe, hau bebai basan garai bateko haulan, bolak ataratzean, ez da? Hor, egin aldute, baina nola da, hau betiko klasikoa, urdai azpikoa eta meloia. Baina, baina zu jartzen duzu oin hartu, eta egiten duzu olako bolatxoekin, ez? Urdai azpikoa eta meloia. Txak, eta jartzen duzu horrela, broxeta batean, ondo txukun ipinita, eta, garrantzitsua da, beti izaten duguna, begitatik sartzen dana, hotik ondo sartzen da. Eta gaur egun, irudiaren mundu honetan bizi garela eta danei argazki ataratzen zaiola, zelen garai batean jenteak argazki kamara ez zuen gainen eramaten, eta horren... Eta eramaten basauen, jatetxe baten ez zitxun atarako argazkizak. Eta ateratzen bazituen gero hartu, eta gero horrek errebalatzera eraman behar zituen, gero kuaderno baten jarri, baina egunkarien baten ez bazien ateratzen, ez zien normalean holan zabalduko. Gaur egun,
momentuan bertan, ikusi dezakegu, ez dakiz jatetxetan, norbait zer jaten ari dan, eta nola aurkezten duten, ez? Orduan, irudiak ze garrantzia daukan, eta noski, garrantzitsuena beti, zaporea izango da, eta holako lehiaketa gastronomikoetan, puntuak eta hundien ematen duena, beti zaporea da, baina baita, originala, presentzia, aurkezpenak, garrantzia handia dauka. Aurkezpenian behitu hemen, eta arrautz egosi bat, bakitza hemen, zulo bakoitzean. Baita, Pentxala da. Urdaia espikua. Hemen, egoten zan lehen, urdaia espikua eta meloia, guk kasu honetan ingo, meloia eta otarrenskak. Vale. Edo bai, eta gero azkenean, eramango duena, olako fruta ikutuarekin saltza berezi bat, ez? Hori da, azkenean gero mangoak emongotza bai oran beste ikututxo bat, eta gero limoiak eta amendak ez dakit gehiago izango den apaintzeko edo saporia benetan egon saporea noski mamardeta eta freskoa. Bitu, hemen lehen arzak aipatu duen hortan, arzakek badauka errezeta bat zeukan, egiten zuena olagarroa, eta olagarroa egosita, eta gero jartzen zuen patata batzuekin, eta alioli berezia botatzen zimenetik. Fruta alioli bat. Abitu. Hori zinunzuk makatzakin, ez? Ez, makatza ez da, ni makatzakin ninen, baina ez da izeekin iten den, bai. Zer botatzen dio? Frutean bat botatzen dira, eta hori kombinazio azkenean hau da la pixkat, ez? Hemen mangoa erabiliko dugu, eta saltza hortan, eta hemen, txaski bat, baita, fruta, eta hau, osasuntxua ez dena esaten duena gau, hau maionesa bat ez da. Ez. Mangoa eta oliba olioa. Ez da maionesa da, mangonesa bat. Ostra. Gogorra izan da bai. Hartu arraz, ez da txarra, bitu, agian... Ona bez. Ez? Parrein josue da, no, nerie? Bai, haizu hor. Eta Patri, zer da garrantzitsua? Zuk ere parrin duzu. Norberan burua eta esparreia hori da oso garrantzitsua. Zenba jende dago, zirikatzaileak direnak, baina gero beraiei zirikatzen diezu eta azarratu iken dira. Ezagutzo denik pare bat. Zirikatzaile honak, jakin behar du zirikatua izaten. Eta norbera eta barra egin. Esango txutu rengoan orduan. Bota, nik ez daukat arazo initaz barra egiteko. Bueno, hementxe, limoia eta egin ditugun, hori mendakin. Eta pikante pixka bat honi, Patri? Pikante apur bat ondo joango jakon, Baina mangoa ia gustatzen dala hori pikante puntu batekin. Mangoa bada zerbait gozoa, meloia ere gozoa. Limakin holan eta pikanteakin oso gozoa, isoski forman, Bai, honi eskata holan hori daugauna hor pipermina. Hori, betu, ondo joango zan. Ideia bat hor daukazu. Urrengorako edo zuek etxian holan pikante puntua gustatzen bagatzue, pipermina bebai, ongi etorria da. Eta, hemen txauskau, Paul Bokusan, otarrenskak. Eta txarra dokatena da, jateko alrebesari. Ke haitu. Zer jan dituzu, biak? Ni ba espada, hola jartuko got. Limoiak eman dido, Ez dakitan... Egusan mangoan, mango ibai limoia botatzen eta putxoa. Saltzari bota diozu, ez? Oso goxua, Eta puntu freskua, otarrenskana, benetan horan, aperitibo bezala, betxu, azkarra, erresa, originala bada. Bai, erabat, oso. Eta, gero, plater nagusi bezala, beste klasiko handi bat. Gaur, asteazkena betiko errezetak, bihar osteguna pintxopote eguna, atzaldian, baina goixen txoriene, eta ingo itxugu plater politiak. Zure garratzaldeona pasa, eta bihar, utzik egin gabe. Bihar arte.